nire ikastaroan egin dudana da pixka bat proposatu ikaslei edo parte hartzaileei pixka bat pentsatzea hitza, gorputza eta emozioen arteko harremanen inguruan, beti ere ikuspegi feminista batetik, baina bebai antropologiak ematen dizkigun hori erremintakin edo bitarteekin. Parte hartzaileak oso parte hartzaileak dira, eta gainera eskarmentu handia dute bai arte munduan, irakaskuntzan, antzerkian, eta orduan literaturan bebai, eta horrek aberaztu du asko nire ustez ikastaroa. Eta gero, egin duguna da pixka bat, aurkeztu nien apur bat gorputz metodologia edo gorputz ikerketa zeri deitzen zaion gorputz ikerketa edo gorputz etnografia, gorputz metodologia, eta zertarako balio alduen, bai feminismoan edo bai sorkuntzan, eta adibide desberdinak ikusi genituen, adibidez ikusi genuen, nik lan bat egin nuen preso egondako emakume baten inguruan, ikusteko pixka gatazka eta gorputza eta kartzela nola lotzen diren, eta ikusi genuen adibide hori, ikusi dugu bai erotismoaren garrantzia feminismoan eta sorkuntza mailan, ikusi dugu bai maitasunean apur bat gorpuztasunak ze garrantzia duen, bai amodioan eta bai desamodioan, eta gaur bukatuko dugu sartzaroaren inguruan halako aurkezpen bat egiten edo, baina egunero eurak ere parte hartzaileek ekarri dituzte lanak edo testuak edo zerbait pentsatuta, eta orduan nire batzutan nik egiten dituen aurkezpenak, baina gero bebai esan da gehiago solas bat, eta ondo pasatu dugu, egin dugu dantza, egin dugu kantatu, esan nahi dut denetarik egin dugu ez bakarrik hitz egin, eta nik uste dut oso aberatsa izan da behintzat ni oso gustorago naiz.